Kaixo lagunok, gaurkoan Erason gaude, Dimozko bailara ere bai, eta berrogei izalde Eta guain, Eliza ezagutzera, garituko. goazen. Hemen idietoa ziren. Bai. Hemen gaude, San Miguel parrokiak, ederra benetan, Erdiarokoa, Maribarren, mendekoa protagotikoa. Eta, ikusten duzue, portiko ederra do. Bueno, hemen jaio zan, bakizue, gure monjak, ez da? Hiru loiditarrak eta bat arrojitarra. Bai, lau, Klarisak, hori da, lau Clarisa, zeakoak, Hemen bataiatuak, hemen bataiatuak. Hemen ondu zen apez Don Gregorio, Andonegi, famatu. Gure baileko. Etxarrikoa. Erretabuloa da, 1600 urte ingurukoa, joan den horrik intzun. Eta, hain zuzen ere, bertan dago San Miguel, Errin, eta bere bi aldotara. Gure ikuspegitik, beti relatibo baita, ezkerretara San Gregorio. Eliz gurasotakoa, baita esan izan dago, eta San Agustin, eskuinetara. Gauza kuriosoa da, izan du horiek, baina toki askotan egoten dira hor. Gero Ama Birjina, eta Jesusen bihotza dagoian beti bezala, Jesus gurutzean, eta Ama Birjina eta San Juan inguruan ditula. Eta hemen 18. mendeko erretablo txiki bat badago baita ere, Errosarioko Ama Birjinana, bertako gurutzea de polite da, eta bataio pontea de, ikusgarri xamarra, betire eliz protogotiko bat dugu hemen, oso gizaindua, pintatu berri xamarra, eta baita ere teiatu hau indela gutxi arreglatue, eta Jesus sotil, gurutzearekin, mintxe deu, erki, hola xen, beste erasoko gurutze edarrau, agertzen dela. San Miguel, bai, deabrua zapalduz, hoixe, hori da. Eta hemen dugu beste konfesionario moderno bat. Da enpotratua bezala, nola goten diran oeak paitan sartzen direnak, hemen konfesionarioa eliz txikia da eta espazioa optimizatzeko olakoa dugu. Berez, apeza jarri barko litzateke hemen, hor paitan kontra ezen jarri, eta hemen penitentea. Baina, betire, konfesionarioa... Garai batean zorra endako esaten zuen ere, bai? Baita. Izaten ziren olako konfesionarioak sakristian. Sakristin txiki batzuko hoi da, bai. Lasai asko konfesatzeko eta bai. Bai. Badegu, olako... Aingeru handiara narko amor bat hartu zaizala, Atsekabean bila baizin, haren egarpe zabala. Andre Mariak edatzen dizu, bere rukizko magala. Denen artean zabaltzen dute, zuretzat zeru atala. Horitxe. Hau da apezetxea, eta hemen frontoia, eta menditako bistak. Hauxe da, kanpo santue, badago zipres bat gasik zeruraino aiatzen dena, ez? Lurretik zerura. Eta hemen kanpo santue, zementerioa. Zementerio hitza dator griegotik koimeterion, dala loiteko tokia, dormitorioa bezala. Gure fedeak espero baitu piztuera, ez direla gorpuk bakar-bakarra usteltzen, baizik eta azken egunean piztuko direla. Eta hemintxe, kanpo santu txiki, herri txikia baita, eta... Piztu da Kristo, aleluia,
gure gandago, aleluia. Koak baitu gaur Kristo piztu, Aleluia. bere indarrez piztuko gaitu. Aleluia, aleluia. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia. Bueno, aio lagunok. Beste herri bat bizitatu arte. Bartaila. Aio, agur. Zer?